Kaixo, Mari Segovia eta Albaro Kalo gara, Zubiri Manteoko ikastetxeko ikaslea gara eta kurrikulum bite bat nola egiten den aurkeztuko dizuegu. Lan bila basabiltza kurrikulum bitaea aurkezpen gutunarekin batera agiririk garrantzitsuenetakoa da. Forma berezia du eta bertan hautagaiaren datu pertsonalak, formazioa eta ibilbide laborala azaltzen dira. Kurrikulum bitaea idazteko garaian arduratsuak izan behar gara. Kontuan izan behar dugu horrekin batera jasotzen duen pertsonak gure lehenengo irudia jasoko duela eta behar bada lan entrevista bat eskainiko digula. Zein alderdi izango ditugu kontuan kurrikulum bat idazteko garaian? Beti idatziko dugu DIN A4 neurriko paper txurian, behin ere ez dugu erabiliko paper marraduna, kuadrikulatua edo koloretakoa. Alde batetik idatziko dugu, zehatzak izango gara eta letra handiz eta beltzez nabarmenduko dugu kurrikulunaren atalak. Bertan adierazten diren datuak benetazkoak eta egiazkoak izan behar dira, eta modu laburrean erreza eta argian azaldu behar dira, inongo argitasunik eman gabe. Ez da lehendabiziko pertsonan idatziko eta paragrafoak ez dira eta baritzarekin bukatuko. Lan esperientzia atalean lantokiko prestakuntza adieraz daiteke. Beti agiriaren jatorrizkoa entregatuko dugu, behin ere ez fotokopiak. Argazkia eskatzen bada, hau berria eta argia izan behar da. Kurrikulunak datarik eta sinadurarik ez darama. Behin formarekin zerikusia duten atalak argitu ondoren, aztertuko ditugu banaka-banaka, kurrikuluna osatzen dituzten atalak. Lehendabiziko atala datu pertsonalekoa da, bertan adieraziko dituzu ondorengo datuak. Izena-bizenak, helbidea, postakodea eta herria, nana, jaiotze tokia, jaiotze data, telefono finkoa, telefono mugikorra, posta elektronikoa, gida baimena. Bigarren atala formazio akademikoarena da. Atal honetan lortutako titulu ofizialak kronologikoki ordenatuko dira. Ez da beharrezkoa lortutako guztiak aipatzea. Adibidez, lizentziatura bat baduzu, ez da beharrezkoa derrigorrezko bigarren hezkuntzako titulua aipatzea. Azaldu behar dituzun datuak hauexek dira, titulua lortu den ikasturtea edo urtea, egindako ikasketen izena eta ikastetxearen izena. Jaso baduzu batxilergoko, karrera bukaerako edo doktorarako aparteko saria, atal honetan aipatu behar duzu. Era berean, kurrikuluna egiteko garaian zenbait ikasketa egiten ari bazara, hau ere aipatuko duzu. Beste atala, beste formazioa izenekoa da. Atal honetan aipatzen da daukasun gainontzeko formakuntza. Alegia, ikastaro ez ofizialak, hezkuntza ez arautua, etengabeko formakuntza, masterrak. Bakoitzetik aipatuko da urtea, egindako ikastaro edo lortutako tituluaren izena. Hauen iraupena, alegia, ordu lektiboen kopurua eta ikastetxearen izena. Hurrengo atala hizkuntzetakoa da. Ahozko naiz idatzizko mailan ezagutzen diren hizkuntzak edo lortutako titulazioen izenak aipatzen dira. Adibidez, ingelesen lortutako First Certificate edo euskeran EGA titulua. Aipatuko dira ere egindako ikastaroak eta txerrian egindako egonaldiak. Aipatu beharreko beste atala formazio informatikoarena da. Aipatzen dira ezagutzen diren programa informatikoak. Ezagupen ziurtagiria baduzu, aipatu. Ordenagailua erraz maneiatzen baduzu, erabiltzaile mailako ezagupenak ondorengo programetan, esaldia jar dezakezu eta ondoren zerrendatu erabiltzen dituzun programak. Ikastaroak egin badituzu, aipatu. Zerrendatuz ikastaroaren edo lortutako tituluen izena, iraupena eta ikastetxea. Jarraian eta edukiz gero, lanbide esperientzia aipatzen da. Atal honetan hautagaiak duen titulazio akademikoaren zerikusia duen lanbide esperientzia aipatuko da, edo bestela kontratatu nahi duen enpresarentzat interesgarria suertatu daitekena. Atal honetan aipatu beharreko datuak hauexek dira. Kontratazio datak, enpresaren izena eta bertan egindako jarduerak. Atal honetan lantokiko prestakuntza ere adieraziko dugu. Azkenik bestelako datuak atala erantziko dugu. Bertan, kurrikuluneko beste atalean aipatu ez diren alderdiak izendatuko dira. Alegia, daten eta ordutegien prestasuna, etxe bizitza aldatzeko prestasuna. Kurrikuluna bukatu ondorengo itxura izango du. Kontuan izan, zure kurrikuluna bidaltzen duzunean lan eskaintza bati erantzuteko edo lan eskaintzarik izan gabe zure kandidatura aurkeztuz, aurkezpen gutunarekin batera bidali behar duzu. Gutun hau pertsonalagoa izango da kurrikuluna baino, baina hala ere oso garrantzitsua da aurkezpena eta estiloa zaintzea. Gutuna jaso duenak kurrikuluna irakurtzen jarraitu behar desala eta lan elkarrizketa eratu desala. Kurrikuluna eta aurkezpen gutuna bidaltzeko posta elektronikoa erabili behar baduzu, PDF formatoan bidali ezazu inork aldatu ez desan. Gogoratu, aurkezpen gutunon batekin bidaltzen den kurrikulunon bat, lan munduaren ateak ireki ditzazkezu. Sorte ona izan. Laburbilduz, hauek dira pauso garrantzitsuenak. Datu pertsonalak,
formazio akademikoa, beste formazioa, hizkuntzak, formazio informatikoa, lanbide esperientzia eta bestelako datuak.